Ba, dudan neon, zekarerain, eta justu aukeratu behar nunean, irikizuten, hasi zian karrera honekin. Gure unibertsitatea etorri zian, esplikatzea eta dena, eta itxura hon hartu nion. Eta gainez, etxe ondoan egon da, pues, energia interesatzen zitzaiten ez, hona etorri nintzen. Ba, zira baten mekanikako gradua egitea pentsatu nuen, baina gerora beste karrera berriago gertu zen, energiakoa, eta etxetik gertu zegoen unibertsitate hau, eta horrek ere ba, asko tiratu zian. Eta bestalde, nahiz eta energiako gradua izan, elektronikoki ere bere garrantzia du, asko sartzen baitia gai hortan, eta horrek asko deitu zian. Pues alde batetik, ja, familiako batzuk bat zauden hemen eta gustora zauden. Eta gero bestetik lan mundura oso biratu hazi joan ez, eta itxura txarra hartzen nion ez, lanean hasteko zaila karrera bukatzean, erakirun honen etortzea, saiatzeko lan aiten ikasten nun bitartean, eta azkenean enpresak referentzia bat izatea. Teoria zaparte, praktikoki ere praktikari ere garrantzia handia ematen diotelako, eta ez delako dena teoria eta klasea eta azterketak. Ba, nahiko ondo. Asignatura daude denetikan, gehienak bastante praktikoak, pero bueno, beti daude baten bat ezagutza teorikoagoa izango dena. Eta sei hilabete bakoitzan bukaeran, proiektu bat ite dugu ikasi egun guztia erabiltzen. Behin teoriarekin eta azterketekin bukatzen denean, proiektu garaia hasten da, sei hilabete bakoitzean. Eta proiektu garaian, azken finean, irakasleek ematen dizkigute bizitza errealean aplikatu daitezkeen arazo batzuk, eta guk ikasle taldeetan manatuta arazo horri konponbide bat eman behar dugu. Ba, egia esan, oen dara gutxi hasi naiz, eta oen goz oso guztua. Horregia denbora kentze izula, eta beste zeo zein nahi bazu denbora oso mugatuak azula ikasteko ebai, baina bestela esperientzia oso ona, jendea ezagutzen, eta lan txikiak egiten azkenean, eta ikusten etorkizunean zein dezaketen. Ba, lan ikaste partekatzea aukera politia iruditzen zait. Nik lan egiteko asko nekan eta azkenean lortu dut. Eta alde ona, ba, pixkat lan mundua nola den ikusten azten zela eta integratzen ere. Eta gero ere denbora aldetikan jakin barrezula nola antolatu, zeren goizez ikasi dolanen barkozu eta arratsaldez ere.